Kaixo, gugare San Isidroko Tanborako zuzendaria. Bera daia nire, bera Maider, Imanol eta nire. Lau abesti joko ditugu. Martxa San Sebastian, Diana, San Isidroko doinua eta Iria. Bihar hasiko gare 11:30 ikastolako patioan. Eta ibiliko gare kalian zehar eta ingo gau lau geldiunen. Lehenengo jolastokian, gero estrella onduan, gero farmazia onduan, eta azkenik Seiluente plazan. Bidatuta zaudete eta 11:30 ikastolako jolastoki.